Kabitik plazara. Arratsalde on entzule, hemengo saio honetan, Kabiti plazara honetan, gaurkoan asteartero bezala gurekin batera, Ibon Artola Euskal Herria Sozialista taldeko kidea. Arratsalde on, Ibon. Arratsalde on. Zer moduz ondo? Ondo bai. Bueno, banka Espainiarraren 1.000 milioiko erreskate horri buruz hitz egingo genuke, erreskate hitza erabiliko dugu, ezta, Ibon? Bai, bueno, hori esaten, ez, erreskatea. Azken finen naiz da, egia esan, zerbait erreskatetze baldin bada da, bai, banko alemaniarren interesak eta Estatu Espainiarreko bankarin interesak, ez. Orduan, bai, esan dezun bezala, banki Espainiarra erreskatatu ingo da, 1.000 milioi eurokin, ez, naiz da PPen gobernua joan esaten azkeneko astetan, etzala erreskateek egongo, erreskatea baino egun lehenagore, berdin esaten naizian, etzala erreskateek egongo, baina erreskatea martxan jarri bezain azkar, hasizian esaten erreskatea dela ekonomia hobetzeko, notizi positiboa zala sistema finantzieroantzat, gainea hasizian esaten, etzala erreskatea, zala merkatun baino baldintza hobegotan lortutako prestamoa, ez? Eta hori induela gainea, pyme eta familiari kredituk emateko, ez? Eta gainea, haitu dia esaten, eta idea esaten, plan honek bankoi bakarrikan eragite diela eta Bruselak ez ditula jarriko baldintza Grezian, Irlandan eta Portugalen pasazan bezala, ez? Eta guzti honetan gauzutako bat behintzat garbi dauna da berriz PP gezurretan aidala, ez? Egi bate ez dula esaten, ez? Esaten dezu oraintxe bertan baita ere, bankara egindako erreskate bat izan dela, horrek itxura denez, esan ari dira, ez lukela bestelako balintzarik ekarriko, baina hori izaki sinistu behar dugun, edo Europar Batasuna jarritako balintza horiek ere bete beharko dituen azkenean Espainiako gobernuak. Bai da, esan ez duen bezala hori egia esaten, banku hiri bakarrikan eragingo diela erreskate, baina ikusten ez dela egia, ez? Europako Batasunak esan du, erreskatea paralizatu ingo litzakela, PPen gobernu ez baitu aplikatzen, Europako Batasunak eskadutako erreformak eta helburuk, ez? Eta hor tartzen ja daude, IBAN igoera eta jubilazioa dina atzeatzea, bestein bat neurrin harten, ez? Eta Joaquin Almuniake esan du, bere garaien petxoko agintaria izan zanak, eta bain Europako Komisioko lehendakari ordea danak, esan du, Europako Batasunak prestamok ematen ditula obligazioekin eta konpromisoekin, ez? Esan ez, inork ez dula dirua ematen badebalde, ez? Eta hor garbi ikustea, honek ez diola banku hiri bakarrikan eraingo. Batipat eraingo diena izango, langilei, eta kasu honetan Euskal Herriko sektore zapaldu eta estatu mailako herritarrai orokorren, ezta. Eta hor ikustea nola Alemaniako finantza ministrok esan duen bezala, ez? Troika deitutako horrek, ez? Europako Batasunak, Europako Banku Zentralak eta FMI-a kontrolatu ingo dute erreskate hau, goitikan bera, azken finen, lehen esaten bezala erreskate honek balin badauke helburu bat, batipat bankari Alemaniarran irabazik erreskatatzea. Hori da guzti horren atzen, ez? Eta baiekin batea, noski, bankari Espainiarran, bankari Kataluniar, bankari Euskal Herritarran eta Galiziarran interesak, baina batipat Europako bankari garrantzitsunen eta indartsunen interesak salbatzea da erreskate honen helburua, ez? Eta orduan, hor garbi dau, Grezian, Irlandan eta Portugalen egin duen bezala, erreskata honek bakarreko ditula langile klasean kontrako neurri gehiago eta neurri askoze gogorrago gaina. Erreskate Espainiarrak Portugal edo Greziakoarekin, Irlandakoarekin zerikusurik ez duela esaten aritu dira, ezta Espainiko agintariak baina okerrez baude Irlandako finantzatako estatu idazkariak ere kontrakoa esaten du, ezta? Bai, ez, honek esateu erreskate Espainiarrak Irlandakoanan baldintza berdinak baditula, ez? Eta PPen gobernua egongoala behartuta, Irlandan, Portugalen eta Grezian gertatuan bezala, erreforma gehiago baitea. Eta, esan dezuna, Irlandako finantzateko estatu idazkari honek, esateu PP gezurretan nahi dela, esaten duen, Irlandak, Greziak eta Portugalek baino akordio hobea lortu duela, ez? Eta hemen ikustea, Europatikan, ideala esaten, nola, PPen gobernua,
gezurra esaten, eta bueno, hau diela, beraien inguruko jendea, ez diela ez ezkertiarrak, ez marxistak eta ez zer, baina esaten, PP gobernua ja gezurra esaten, idala, ez, hauek esaten duenako, pentsa, zaidan egiten PP, ez da. Horren, bueno, garbi dauna da, erreskate hau eta etorriko dian erreformak ez diala langileen aldeko, lehen esaten bezala, kapitalistan interesak definitzeko dia, eta 1.000 milioiok zuzenen bankuta jungo dia. Eta azken finean, 1.000 milioiok bai diru publikoa dia. Europako batasuneko diru publikoa da, jungo dana, Banku Espainiar eta kasu hontan, ez? Bankia, Katalunia Caixa, Nova Galicia eta Banco de Valencia jungo dia. Eta ematen duenez, analistan arabera, Kataluniako Caixak eta hemengo Kutxabankeke izango du beren partea, ez? Eta dudik gabe horretikan Euskal Herriko bankarik eta enpresari handinak behintzat gustua daude erreskate honekin, ez? Eta dijoalako bereien interesak defenditzean biden. Eta hemen ikustea beste behin gure etxaiik handina, gure etxaien bertan daula, Euskal Herrin bertan daula, eta diala Euskal Herriko bankarik eta enpresari handik oso ondo moldatzen dianak, Estatu Espainiarreko bankari eta enpresari handikin, eta baita ere, Europa mailako enpresari eta bankarikin. Beraiek, zerbaitetan ados jartze baldin badia langile klasai erasotzeko, eta Euskal Herriko bankari eta enpresarik ez duen jongo egiten, neurrik hartu, eta langile klasea handik eta gehiago estutzeko, eta diru publikoa beraien poltsikuta emateko ez. Espainiko bankaren erreskate hau larun bat gauean edo iluntzan eman zan, ezta? Eta zakit ordutik ona, ekonomia adierazle horretan ere, sumatzen otedan hobekuntzarik edo milagrorik edo gertatotean, edo benetan ikusten otedan burtsan edo eta bestelako indizetan horrelako aldaketarik? Bamatunez, milagroi bintzatu hanikan ez da etorri, eta ez dut uste gainea etorriko hanikan, ez? Atzo euforiakin irikizian burtsak, ez? Zor Espainiarran arrisku prima, 462 jetxizan. Baina, gauza demora gutxin aldatu intzan, ez? Egun abukatu zen 520, ez? Eta, bueno, batzuk ilusioa edo esperantza egiko zuen, aber gaur gauza hobetuko zen edo ez, baina, gaur behintzat, eguardin behintzat, ez? Gaur eguardin, 530 zeon, ikusiko dugu, euna aurra di joanan arabera nola di joan, baina hemen ikusten dena da, egoera ez dela lasaitzen, krisia ez dela konpondu, sistema finantziero Espainiarren arazoa ez dela konpondu inundikan inoa, eta baina etorriko zaiguna guri diala, eraso gehiago eta eraso gehiago. Ez daukate beste errezetek, langile klasean kontrako erasok, eta langile klasean kontrako erasok egiten duen bakarra da, krisia ondik eta gehiago, areagotu, ez? Orduan, arrisku priman datuakin baino gehiago, gure bizi baldintzan okertzeakin ikusiko dugu. Erreskate honen ondorio ze gogorrak dian, ez? Eta, ikusten nahi geha. Bankarik eta kapitalistak diru publikoa sakeatzen nahi dira, ikaragarrizko negozio egiten nahi dira, herritarran sufrimenduan kontua. Eta hemen, nik uste, beharrezkoa dela esatea, hauetaz ezin dugula bestek espero. Bankari eta kapitalistak ezin dugu bestik espero, PPen gobernuaz ezin dugu bestik espero, hauek ez dira aldatuko, hauek bide berrinen jarraituko dugu, eta hemen orduan, gauz bat bakarra gatzaigu, ez? Langile kasei gauz bat bakarra gatzaio, eta hori da, borroka, ez? Eta horretikan, sindikatutako, ezkerreko alderdetako zuzendaritzai, Euskal Herria Sozialistatikan, dei urgente bat baiten diegu, ez? Eta esaten diegu, zeren zai dauden, borroka eraginkorrak antolatzeko. Momentu enten borroka eraginkorrak beharrezko dira, errebolta sozial bat beharrezkoa da, erasoi aurreiteko. Ikusi dugu, bakarrezian ze mailetako borrokak dituzten eta alare ze zaila dan erasoi aurreitea, hainbesteko borrokakin ez bada posible izan, hemen oin artein dan borrokakin, garrantzitsuk izan dira, greba orokorrak ondianak, baina dudik gabe askoz gehiago behar dugu, eraso guztik atzea botatzeko eta oin etorriko dian berrek atzea botatzeko, eta orduan hoxe deia, beharrezkoa dela borroka eraginkor batean antolatzea, eta dei urgente egiten dio sindikatutako eta ezkerreko alderretako zundaritzei borroka plan eraginkorroi antolatzen hasteko, ez. Zalantza gutxi orduan ez da erreskate honek neurriak ekarriko dituela, eta besteak beste, iaia zalantzaren ez dago jartzerik beza edo iba egoko dutela edo jubilazioa atzeratuko dutela, ez da hori iaia onartu bezala hartu beharko genuke. Bai, garbi dago. Bereien gatikan bentsat, neurri horiek martxan jarriko diala, iba jotzea, jubilazioa atzeatzea, eta ez da dudik, murrizketak gehiago etorriko diala osasunen, hezkuntzan, ondik eta gehiago, oin arte ondiena baino gehiago, kopagoa bultzatuko dute, ez? Behien nahi dutena da, norbaiteko nahi baldin badu
ospitalea edo ambulatorioa ordaintzen hastea, urgentzi ordaintzen hastea, medikamentuk eta gehiago ordaintzen hastea, dirua duna jungo da ospitalea, eta dirua ez daukana bialez pentsatuko jun edo ez jun. Hemen eraso gehi etorriko dira, langabezi laguntzak murriztu ingo dira, eta lista luze bat, ondikan, ikusiko duguna zoritxarrez beraien partetikan. Eta horretik esatet, eraso guztioik gehatzeko modu bakarra da, eta aurren da borroka eraginkorra jartzea. Ez beraiekin mai baten eseri eta konbentzitzea. Ez COE patronal espainiarrakin, ez ADEekin, eta ez Confebaskekin. Mai baten eseri eta beraiek pentsatzea daula konbentzitzea da, denbora galtzea eta beraiei, ondik eta indar gehiago ematea, eraso gehiago persatzeko. Beraiek eraso persatzen nahi dira, eta maiaituan eseritzen dira, abertzuz esaten dezun ikusteko, baina beraiek bitarten eraso gogorra persatzen nahi dira, eta espalin badute kalen ikusten, erantzun eraginkor bat, jarraitu ingo dute beraien eraso guztikin ez. Zuek ere Euskal Herria Sozialistatik eraso eraginkorrerako edo, borroka eraginkorrerako zuek plangintza moduko bat edo proposatzen duzu edo neurri batzuk edo proposatzen dituzu ez da Ibon, eta ezakit zertan esan nahiko zenuketena. Ez da berria, ez? Guia martxoan 29ko greba orokorra ditu zanen esate genuen, ze garrantzitsua zen greba haua, baina esate genuen aldi beren, beharrezkoa zala greba orokorrare jarraipena ematea, momentu hortan esate genuen, eta oin esaten dugu, beharrezkoa dela, eta oin gehiago erreskate hauteak beharrezkoa dela, greba orokor berri bat, erabat urgentea da, eta gure ustez, pausko naturalena izango litzake, 24 orduko greba orokorrari jarraipen emateko, 48 orduko greba orokor bat, hau ez da gure ideia original berri bat, Grezian iten aidia, historian zehar hori izan da borroka modua, hau da, borroka indartzen saiatzea, zabaltzen saiatzea, baina bati bat behar dena da, denboran luzetuko da borroka plan bat, borroka kalendario bat, mobilizazioz eta greba orokorrez osatutakoa. Guk uste du beharrezkoa dela, mota horteko borroka plan bat eztabaidatzea fabrikatan, herritan, auzotan, ikastetxetan, baina dudik gabe modu hontako eztabaida bat, borroka plan bat, bultatzeko aukera daukatenak, diain justu, sindikatutako eta ezkerreko alderteko zuzendaritzak. Beraiek dira, momentu hontan, borroka eraginkorra ez zetan ardu daunak. Ez jendea orokorren, agintari sindikal batzuk esaten nahian bezala, beraien arpegi garbitzeko, ez jendea ez da muitzen, Nola ez dala muitzen? Greba orokorrak deitu dianek jendeak ez aldu erantzun. Martxoan 29ko greba orokorren jendea etzan kaleatea, etzan piketeta jun, etzan manifestazioeta jun, ikusi izan baietz, oso garrantzitsua izan zen, langile klaseak eta gazteriak kaleatea zen. Jendea erantzuten nahi da, borroka eraginkorreta deitu danen. Eta horretikan, momentu honetan, guk esaten diena da, sindikatutako eta ezkerreko alderdetako zuzendaritzai, bultatzeko, antolatzeko, borroka eraginkor bat, denboran luzatuko dana, eta bilduko dituna, mobilizazio, eta greba orokorrak, eta hori erabili, langile klasean eta gazterian, antolakuntza maila eta kontzientzi maila onditzeko. Gu bentsat, Eskola Herria Sozialistekan hau definitzen jarraituko dugu, oin artea laitukea, eta berriñakin jarraituko dugu, azken finean, ez dalako beste inungo errezetak, borroka, eta kasu honetan, borroka plan eraginkor bat. 48 orduko greba orokorra aipatu duzu aukeren artean, eta ez dakit Ibon, noizbait entzun izan dugu, ez da proposatu izan dela Europa mailako greba orokor bat esate baterako? Ez da dudik, maila hortako greba orokor bat izango litzakela, izan leken greba orokorrik garrantzitsuna, ez? Eta, dudik gabe, hori lortzeko, sindikatuko zuzendaritzak inbarko luke lana, Europako gainantzeko sindikatukin biltzen, Europa mailako batasun sindikaloi bultzatzen, eta dudik gabe, izango litzakela oso garrantzitsua, ez bakarrikan, kasu honetan, estatu mailako, Euskal Herri mailako, eraso honei aurriteko, baizik eta Greziako langileen eskubideek interesak defenditzeko, Irlandakona, Portugalekonak, COB, Europako langile guztik borrokan elkartzea eta dena modu baten erantzutea baino momentu hontan, eta dudik gabe, ikaragarrizko pausoa izango litzake aurrea behida, ez da dudik. Ikusiko dugu, nola joaten diren gauzak baita ere, eta guk urrengo astean ere, mentxe kontu gehiago aipatuko ditugu zurekin batera, Ibon, bien bitartean eskerrik asko eta aste ona pasa. Zuei, ondo segi, agur.